humores, bueno, aprobetxatuz nire semeak etxerako lan moduan duela, hori, hasi bat landatzea egingo dugu, bale? Egingo dugu berriro, gu klasean egin da dukagu, baina dugu, beitu zer aurkitu dudan, pasatu zareta eta ez duzue hau, eraman, mesedez, gogoratzen duzue? Ekilore bat, beitu. Ekilore bat, enork ekarri zuen hau? Oierrek, enork ekarri zuen, hemen utzi duzue, aztuta, bale? Orduan aprobetxatuko dut eta nik egingo dut, bale? Orduan behar duzuena da, ontzi bat, gero hau tapatzeko, bai, gure kasuan erabiliko dugu, behitu, ontzi hau, kotoia amaitu zaigu eta gaza batzuk erabiliko ditugu, bale, ez kotoia, eta gero, lenteiak, dilistak, bale, zergatik aukeratu ditugu dilistak, bueno, ikusi ditugu klasean, landatu ditugula babarrunak, barbantzuak, dilistak, eta dilistak hiru egunetan, ja, jaiotzen dira, dugun batean, ja, sustraiak ikusten dira, bela, bale, beraz, egingo duguna da, hartu, ez ditugu mila dilista hartuko, hartuko digu bizpairu, bale? Orduan, hartu, sartu, bizpairu dilista, bale? Bizpairu dilista eta ontzian sartu, bale? Eta gero jarriko dugu kotoia edo hau agertzen da, hau guztiz, komposta garria da, bale? Da kautxoa eta area, bueno, eta sartzen dugu tapoi moduan, zuen kasuan, ba hori, sartu kotoia edo gaza bat, bai, hori ontzia, bale, eta orduan, bai, zer, lau, nebo zu bai, aber, hemen zer jartzen du, duen irakurreko dut pizka bat, bueno, orduan, zer da garrantzitsua landareentzat, bueno, hemen argi geratzen da, zer izango da garrantzitsua, ba, ureztatzea eta eguzkia ematea, beraz, ez du esertarako balio jartzen badugu hori, dilistak, kotoia, eta ez badugu ureztatzen, ba, landarea ez da jaioko. Ez badio eguzkirik ematen, ba, landarea ez da jaioko. Hori oso esperimentu hona da, bale? Be bai, landare bat, oza, hasi bat landatu beharren, ba, beste bi hasi edo bi ontzi hartu, eta batean ilunpetan izan, bat, eta bestea eguzkitan. Zuek ez erabaki, baina hipotesiak formulatu ditzakegu eta gero hori onartu ala errefusatu, bale? Printzipioz nire jarriko dudana da hau dilistekin, bale? Eta ikusiko dut ureztatuko dugu, ura bota, eta eguzkitan jarriko dugu, bale? Bai? Baina, hori jarraituko dut. Bueno, orduan, ureztatu egin dugu, ogoratu eze egotea, un poco húmedo, ose, inundau no, zebestela landareaz da ziko, bale? Hartu dugu gaza eta pizkat ura bota diogu, baina pizkatxo bat, bale? Orduan, izango ditugu dilistak hemen, ikusten dituzue? Zer bat sartu dituzu? Bi? Ez, lau. Ah, bi, besteak hemen itxazita daude, hemen bitu. Eta jarriko dugu gaza bat, eta eguzkitan lehioan edo jarriko ditugu, bale? Hemen gauza bera behitu jarri dut. Hau, komposta garria da, beraz, gero dena, desegitek da, deskomposatzen da, eta superona, ongarri moduan aprobetsatu daiteke, beraz. Garrantzitsuena da, jarri duguna hemen, bale, oian, eta gero gaurko data, eta zer landatu dugu, bai, ikustatu zua, ber, ikusten den? Ez da ikusten, ba, ez da ikusten, ber, bai, oian dilistak eta gaur ekainaren bata. Bale, oza, data izateak gero kontrolatzeko, bale? Ez, 2000 eta... 2000 eta goita, eko, bai. Super garrantzitsua, egongo gara egunero, pizkat pendientea, ea gure umetxoak jaiotzen diren, bale? Umetxoak? Bai, gure umetxoak izango dira, bai. Eta orduan, ba, hori egongo gara pizkat pendiente, eta aukelasean egin dugu, ez da? Bueno, ikusiko dugu, nahi badu zue ure estatu, zuek ikusi sartu atxamara horrela, eta eze badago ez du urarik behar, baina lehor badago, ba, bai, ez da? Eta hori, sorte hon, eta ikusiko dugu ea argazkiak bidalitko dituta aztero, eta ea nola, dilistak nola jaiotzen diren, bai? Gogoratu egin dezakezu ebeste modu bat, adibidez, dilistak jarri eta kutsa batean sartu horrela, bai? Adibidez, kutsa batean sartu, eta kutsa itxi. Orduan, ez da eguzkirik helduko, na, orduan, jaioko dira dilistak? Ba ez, ez dira jaioko, ez da? Ureztatzen ez baditugu, uste badugu horrela, bai, lehioa, baina ureztatu barik, ba ez dira jaioko, bale? Hori? Beraz, hau, esperientzia hau edo esperimentu hau da jakiteko, ba, izaki bizitun bat, kasu honetan, landare bat azteko, beharrezkoa dela, eguzkiaren argia, bale? Eta,
gurestatzea, bale? Eta gero hemendik ja beste ontzi batean sartu alduzue, ja lurrarekin, ja ondia denean, ba, egin dugu klasean, ezta? Lurra hartu eta bertan ba, landatu ja, landare pizka bat ondia dagoenean. Eta ba, hori jakitea, ba, hasiko direla desberdintzatzen lehenengo sustraia, gero zurtoina eta gero lehenengo ostoak, bale? Eta gutxi gehiago, bale? Nola deitzen ziren lehenengo ostotxo horiek, jaiotzen zirenak, zuek badakizue, eh? Bueno, ba, ikusiko dugu, bale? Venga, musu, agur!